Kaixo lagunok, gaur kirolaren laguntzaz bidaia paregabea egingo dugu. Markinako zestapunta eskolakoekin mundu zabalera. Pilota jokoak oso errotuta daude gure herrian. Ikusgarrietan ikusgarriena zestapunta. Kirol honetan pilotariak horman gora igotzen dira. Gizon hau Erdosa Menosen, zestapunta jokalari aparta. Askoren ustez onena. Erdosaren atzetik ere jokalari bikainak etorri dira. Guillermo, Polibarko Txikito, Katxin, Goikoetxea eta beste hainbat. Haien bideari jarraitu nahi diote zesta eskolako ikasle. 75 ume eta gazte ari dira joko honetan trebatzen. 8 urterekin hasten dira entrenatzen. Astero 3 aldiz. Gazteenek oinarrizko gauzak ikasten dituzte. Pilota nola jaso eta nola jaurti. Hasieran plastikoaren antzeko materialez egindako zestak erabiltzen dituzte. Euren helburua lagun artean ibiltzea eta kirola egitea da. Pilotari gaztetxoek jokoaren taktika eta trikimailu guztiak ikasten dituzte. Duela urte batzuk, pilotari izatea zen markinako mutiko gehienen ametsa. Pilotaren gailurrera iristea, beste edozein ogibide ikastea, baino erakargarriagoa zen. 20 eta 30 hamarkadetan, Estatu Batuetan apustuak onartu zituztenean, kirol honek indar handia hartu zuen. Munduko frontoietatik pilotari eskea hasi ziren, eta markinan perretxikoen antzera sortzen ziren. Pilotari honak munduko 5 kontinentetan ibiltzen ziren. Toki estimatuenak, Estatu Batuak, Mexiko, Italia eta Shanghai. Diru asko irabazten zuten, dolar asko, eta jende handiarekin ibiltzen ziren. Politikariekin, aktorekin eta bar. Baina pilotariek jokatu ahal izateko, errementea egin behar da lehendabizi. Hori ere, artea da. Zesta egiteko, zestagileak zumeak ateatu behar izaten du. Material hau, bizirik dagoela esaten dute. Eguraldiaren arabera aldatu egiten da. Hori dela eta, batzuetan, busti behar izaten dute. Baina busti, bekokia eta lepoa bustitzen dituzte kirolari hauek. Izan ere, kirol honetan gauzak ondo egiteko izerdia bota behar da. Gu gaurkoz atxeden hartuko dugu. Zuek ez ahaztu hurrengo zita. Aio!